Onkixin Gaztelu plazara. Osasun sailak eta intersindikalak akordio batera iristea lortu dute. LAB eta UGT sindikatuek akordioa lortu dute eta haiek greba bertan behera utzi dute. Bertze sindikatuak ez dira ados ordea eta apirilaren 4ko greba deialdia egin dute. Martxoaren 23ko greba bertan behera geratu da LAB eta UGT sindikatuek sailarekin akordioa lortu ondoren. Sindikatu horiek gehiengoa dute intersindikalean, eta ohar baten bidez adierazi dutenez negoziazioaldi luze baten ondoren akordio bat lortu dute. Osasunbideko langile guztientzat antolaketa eta ekonomia hobekuntzak islatzeko eta sindikatuen artean eskatzen diren aldarrikapenen zati bat bideratzea lortzeko. Sindikatu biek uste dute dagoeneko grebak ez duela zentzurik. Foru gobernuak bere bimarra gorriak onartu ondoren. Bata medikuen esklusibotasunari eustea eta bertzea ibilbide profesionala osasunbideko langile guztiei zabaltzeko konpromezua hartzea. Sanitarioei zein ez sanitarioei. El documento firmado no mejora en absoluto ninguna condición laboral de la plantilla de Osasunbidea. Es una declaración de intenciones. Es un documento vacío, sin concreción, ni partida presupuestaria, ni compromiso por parte de las entidades, como es el Departamento de Salud y los sindicatos que han firmado LAB y UGT. Hiru sindikatuek oso larritzat jo dute LABek greba bertan bera uzteko hartutako erabakiarekin. Elkarretaratzea deitu dute martxoaren 23ko goizeko 10etan, legebiltzarraren aurrean eta apirilaren 4ko osasunbidean greba deialdia iragarri dute. LAB sindikatuak esklusibotasuna kobratu eta arlo pribatuan lan egiten duten 10 mediku berriren egoera salatu du. Argitara atera diren 10 kasuetatik 6 zuzendaritza karguak dituzte. Bitxia da gainera mediku gehienak ginekologia kontsulta pribatuak dituztela eta batez ere ernalkuntza programatan parte hartzen dutela. Lehenengo kasua ezagutu genuenean, argi esan genuen kasu hori izan zitekela kasu bat praktika orokor eta normalizatu baten baitan. Orain, salatu berri ditugun 10 kasu hauekin, hipotesi hori konfirmatzen da eta gerian geratu da praktika txarrak ematen direla mediko batzuen aldetik, sindikatu medikoak ordezkatzen dituen mediko batzuen aldetik osasunbidean. Gobernuaren utxikeriak behartu gaitu ustelkeriaren aurkako bulegora joatera eta bulego honen esku ustera LABek duen informazio guztia benetan argitzeko zer gertatzen den eta praktika txarre hauekin amaitzeko. Ikusten duguna da osasungintza publikoa bidegurutze batean dagoela, alde batetik daude osasungintza publikoa negozio bezala ulertzen dutenak eta beste alde batetik gaude osasungintza publikoa defendatzen dugunak guztion osasuna eta lan baldintzak hobetzeko eta indartzeko. Nafarroako Unibertsitateko ikasle taldeak mobilizazioa egin du Iruñean. Aldarria bertze euskal hiriburuekin batera egin dute. Hezkuntza euskalduna aldarrikatzea izan da helburua. Euskal ikasleek jasaten duten zapalkuntza salatuna izan dute. Hezkuntza euskaraz izan behar da lelopean mobilizaziora deitu dute gazte euskaltzaleen sareak eta euskalgintzako alorreko beste hainbat eragileek. Gasteizen, Bilbon, Donostian eta Iruñean ikasleak kalera atera dira hezkuntza euskaldun baten alde. Euskararen eta euskaldunen aurkako oldarraldia salatu dute egindako mobilizazioetan. Hezkuntza prozesua 100% euskaraz egiteko eskubidea bermatzeko neurriak eskatu dituzte. Izan ere, 4 eskakizun plazaratu dituzte. Irakasle eta langile euskaldunen kontratazioa 100% bermatu duen hezkuntza prozesua, erabiltzen diren eduki guztiak euskaratuta egotea, hezkuntza eremu euskaldundu bat, paisaia linguistiko euskaldun oso ahalbidetu duena eremu fisikoan, zerbitzu zein langilei dagokienez eta eremu digital zein didaktikoan. Eta Euskal Herrira egokitutako hezkuntza eredua eskaintzea.
Dei egiten diegu instituzio eta agintariei egoeraren ardura har dezaten eta benetan euskara aurrera eramateko hizkuntz politika eraginkorrak ezarri ditzaten. Guztion artean lortuko baitugu iraganeko hizkuntza bihurtu nahi duten hori etorkizunekoa izatea. Gauzak horrela Euskal Herriko 4 hiriburuetako kaleak ikaslez bete dira hezkuntza euskaldun bat exigitzeko. 11. egin diote eraso Germán Rodríguezen Oreigarri xaflari. Asteburuan gertatu da erasoa eta iduri duenez palanka baten bidez saiatu dira xafla kentzen. Ez dute xafla kentzea lortu identifikatu gabeko erasotzaileak, baina xaflaren pusketa bat hautsi dute. San Ferminak 78 plataformak erasoa ohar baten bidez zabaldu du. Iruñeko Sanduzelai auzoan eta Alde Zaharrean auzo problematika eta aldarriak dituzte. Sanduzelai auzoak trafiko handia du eta manifestazio batean errondonda lurperatzea eskatu dute. Alde Zaharrean ordea, gentrifikazioaren aurkako oihua izan da nagusi. Sanduzelai 300 pertsona inguruk parte hartu dute manifestazio batean biribilgune nagusiaren lurperatzea eskatzeko. Baina aintzinetik auzoaren erreklamazio historiko horrekin lotutako jarduerez betetako astea izan dute. Astelenean mugikortasunari buruzko hitzaldi bat izan zen. Asteartean berriz, udaleko talde politikoen mahai ingurua. Auzokidek salatu dutenez, 40.000 ibilgailu baino gehiago daude egunero, auzoa zeharkatzen. Eta UPNek aurreikusitako proiektua ez dela nahikoa diote bertako bizilagunek. Alde Zaharrean ordea, bertze aldarri bat, gentrifikazioaren aurkako oihua. Auzokideek Burgoen plaza hartu zuten. Alde Zaharrean azken urteetan gertatzen ari den gentrifikazio prozesua gelditzea eskatzeko. Alde Zaharra ez dago salgai lelopean. Gentrifikazioa ematen da toki zehaz batean, bertako jendea arrazoi ezberdinengatik ospa egin behar duenean. Hemengo alokairuak supermegaltuak, supermega garestiak eta hemen ezin dira bizi, ez? Bi astez, salgai kartelak paratu dituzte Alde Zaharreko balkoi eta leihoetan. Alde Zaharraren eta bertako espazio publikoen komertzializazioari uko egitea, auzoaren merkaturatzea eta bizilagunen bizi baldintzen okertzea izan direla salatu du Alde Zaharra sare komunitarioak. Egoera hau bultzatzen duten arrazoien artean, 3 dira nabarmenki azpimarratzeko. Gehiegizko ustiaketa hosteleroa. Masifikazioa, zarata, zikinkeria eta oso importantea den beste gauza bat, eremu publikoaren privatizazioa, terrazekin eta ez. Bigarrena izango zen gehiegizko denetariko ekitaldien metaketa, ematen du Iruñeko Alde Zaharrean dena egin behar dela, eta hirugarrena da turistifikazioa, ez? Eta bere seinalek kezkagarriekin. Auzoak auzokidendako bizitoki atseginagoak izan daitezenaren eskakizuna hortaz Iruñean. Etxarri Aranazeko ekobideko obra apirilean hasiko da eta 6 milioi euroko gastua izanen du. Korridore ekologiko honek Aralar mendilerroa eta Urbasa lotuko ditu. Eta gainera, Sakana aldeko faunaren joan etorria erreztuko du. Horretaz gain, ekobideak ibilgailu eta basa faunaren arteko talkak ekidingo ditu. Apirilean hasiko dira Etxarri Aranatzeko ekobideko obrak, 6 milioi eurotan esleituak.
Itziar Gomez sailburuak eta obra eginen duen entrepresaren esleipedunak Etxarri Aranazko udalari aurkeztu diote proiektua. Azpiegiturak A10 autobideko 22. kilometrotik pastuko da, hain zuzen ere, eta 7 txamairu metroko altuera izanen du, 60 metroko luzera eta 45 metroko zabalera. Funtsesko korridore ekologikoa izanen da. Bertatik, fauna pastua izateko. Kontserbazio bereziko bi eremuren artean zubilana eginen du, Urbasa Handia mendilerroa eta Aralar lotuz. Ekozubiak zehazki Aritzalko Ariztiaren bi eremuak lotuko ditu, gisa horretan garrantzi handiko konektibitate ekologikoko arazoa konponduz. Animalien joan etorri askea erraztuko du, eta hortaz lurreko ugaztunen populazioen arteko truke genetikoa ahalbidetuko du. Epe luzera kontserbazioa erreztuko duena. Hori, gaur etorri gara pixka bat ekoduktoren aurkezpena egitera, gustera nondi joan behar dan, eta hemen gaude bertan, tokian. Etxarriko udalak ez du zuzenean parte hartu, baina noski ikutzen zaigu, gure bihotzean hasteko, ze gure aritzak moztuko dira, baina hori izango da denon onurako, orduan printzipioz oso pozik gaude, iruditzen zaigu proiektu oso behartsua zala eta horregatik gure apoio guztia izango dutela. Gainera, ekozubia bide segurtasuneko elementu garrantzitsua izanen da. Izan ere, ibilgailuek basa faunarekin talka egitearen ondoriozko istriputasa gutituko duelako. Azken 20 urteetan, autobia horretan, Irurtzun eta Altsasu artean, 11 fauna espezieren hilkortasuna identifikatu da. Ekozubia, fauna konektibitate arazoak konpontzeko heldu den pasabidea. Martxoaren 27an antzerkiaren eguna ospatuko dugu, eta Maialen Marinekin egin dugu hitzordua. Maialen Marin Gaiarreko komunikazio arduraduna da. Egun hauetako programazioari buruz solasteaz gain, beste hainbat kontu ere kontatu dizkigu. Kaixo, Maialen Marin naiz, Gaiarra Antzokiko komunikazio arduraduna. Aurten, datorren astelenean izanen da nazioarteko antzerkiaren eguna, eta ostiralean egingo diogu ja ospakizunei hemen Gaiarra Antzokian. Ostiralean izanen dugun obra Lorcaren Yerma izanen da, Maria Goirizelaiak egin duen horrelako egokitzapen garaikide bat, Yerma izena duena. Ani Picaza da bere protagonista, hau berez Max sarietarako aktoresa onenaren sarietarako hautagaia da, aurten, apirilean jakingo dugu irabazten duen edo ez. Eta oso obra interesgarria da, nolabait tabuak, amatasunaren inguruko tabuak apurtzen saiatzen dena, egun gizartean bizi ditugun mandatu sozialei buruz hausnartzen duena, hortaz hori ostiraleko gonbitea. Igandean, izanen dugu Todas las canciones de amor, antzezlana. Kasu honetan Eduard Fernández dator, oso filmografia luzea duen aktorea da, antzerkian ere ibila da sarritan, telebistan ere bai. Eta kasu honetan bere lehenengo antzerki bakarrizketarekin dator. Beti bizitzan zehar, nahiz eta urte asko daramatzan, bere lehenengo esperientza da antzerki bakarrizketa bat egiten. Kasu honetan bere hitzetan esaten duenaren arabera, bere amari egindako omenaldia bat da, ama guztiei egindako omenaldi bat da, berak ezun mamitzen du emakume bat, bere bizitzaren azken egunetan, eta hortaz aurkeztuko dugu emakume honen bidai emozionala, ezta? Emozionala, baina humorez ere josia. Hori igandeko proposamena. Egun potoloa astelenean izanen da, El Gaiarra improvisa antzezlanarekin, gainera konpainia naparra da, iruindarra, eta izenak berak dioen bezala, improvisazioa da konpainia honen espezialitatea edo korea. Hortaz, egingo duten gonbitea oso interesgarria da, nik uste jendeak oso ondo pasatuko duela, improvisazioa izanen dute, publikoarekin interakzioa, publikoaren parte bati ere gonbidatuko diote agertokira igotzeko, publikoak ere erabaki ahal izango du zer den gertatuko den eszenatoki horren gainean. Hortaz, oso manaldi interesgarria izanen da. Eta bukatzeko,
asteartean jada, antzerki egunaren biharamunean, estrenaldi bat izanen dugu, baita ere ekoizpen naparra da, La Cuerda Teatro, kasu honetan, horrelaxe du izena konpainiak, eta oso ekoizpen interesgarriarekin datoz, batez ere euren tituloaren arira, Conferenciando la teoría del oso hormiguero, oso ezoikoa da izenburu hori aukeratu dutena, baina baita ere oso konferentzia ezoikoa da. Ez da zehazki eszenatokian eginen, konferentzien aretoan hemen Gai Arantzokian antzeztuko da, oso laburra da, 30 minutuko antzerki pieza bat da, eta benetan interesgarria izango da, biologiako doktora bat etorriko da konferentzia edo teoria honi buruz hitz egiteko, eta oso formatu hurbileko proposamen bat izanen da. Nik esanen izuke oso heterogeneoa dela Gaiarre Antzokiak duen programazioa. Berez, pentsa Gaiarre Antzokiak, antzoki publiko bat gara, bokazio publiko bat daukagu, publiko guztietara heltzeko nahi hori daukagu. Guk beti esaten dugu, azkenean programazio honetan musika aurkitu nahi duena, musika aurkituko du, formatu handiko antzerkia nahi duena, formatu handikoa topatuko du, konpainia internazionalak nahi dituenak, baita ere gure programazioan aukera hori izanen da estatu mailako antzerki proposamenik onenak, momentukoak, hemen ere izanen dira, eta noski nola ez, tokian tokiko hemen Nafarroako antzerki proposamenak edo arte estenikoetako proposamenak, ez soilik antzerkikoak ere hemen izanen ditugu. Euskarazko tartea ere garrantzitsua da, eta Gaiarre Antzokian badago parada eta azpimarratu nahi dut euskarazko antzerkia ikusteko. Askotan baita ere saiatzen garena da gaztelaniazko gaintitulu horiek ipintzen, aurtengoan eduki ditugun muntaien artean izan dugu Hondamendia, izan dugu beste komedia bat Lagun Beltzasko, Ramon Ibarrarekin, Asier Ormazakin, kasu honetan ostiralean izango dugu Jerman Epikazaekin eta komentatutakoa. Azkenean euskal produkzioak ekoizpenak dira, baina baita ere estatu mailan oso oihartzun handia izaten diran ekoizpenak dira. Biran dabiltzanak estatu mailan, hortaz oso garrantzitsuak dira, eta bai, noski. Iruñako publikoa exigentea, esango nuke. Euskal publikoa azken ordukoa ere azpimarratuko nuke, baina bai exigentea izaten da, antzerkiaz jakituna kasu askotan, baina esan dizuan bezala, heterogenitate edo aniztasun handia badago programazioa ere oso anitza delako. Baina bai, berez hitz bat aukeratu beharko banu, esango nuke exigentea dela. Eske, karo, guk daukaguna alde batetik, eta hau aparte, baino da gure programazio, berezko programazioko hildoa, guk zuzenean programatutikoa, eta beste alde batetik daukaguna da, kanpoko eragileek, hemen Gaiarre Antzokian antolatzen dituzten beste nolabaiteko emanaldiak. Kasu honetan gaur goizean eduki dugun hau, irakaskuntzako zentroei zuzenduterikoa, greko-latino jaialdia zena, kasu honetan kanpotik datorren ekimen bat da. Baina bai, beti dago hemen zerbait Gaiarre Antzokian, ez dugu lorik egiten kasi, edo antzokiak ez du lorik hartzen. Oso interesgarria da hori, ze azkenean horrek eramatzen zaitu ikuskizun bakoitzera. Ikuskizun bakoitzak badauka bere pertsonalitatea, eta orduan horrek ekartzen du publiko zehatz bat. Oso interesgarria da hemen Besaulkien patioan atzean ipintzea, eta ikuskizun bakoitzarekin ikustea zer nolako publikoa dakarren. Kasu batzuetan, ikusten duzu nola batez besteko adina jeitsi egiten den, ez? Oso normala izaten da, zehazki, umorean, bakarrizketa batzuekin eta hori igartzen da. Umorea oso generazionala delako, ez da? Belaunaldi bakoitza badauka horrelako umore bat. Beste kasu batzuetan, badaude antzezlan batzuk oso intergenerazionalak direnak. Baina bai, noski aldatu egiten da, aldatu ze dijoa eta oso anitza da. Guk esan bezala, publiko guztiei zuzendu nahian gabiltza, eta horrek esan nahi du, edade guztietara. Zehazki adibidez, bai aurrentzako, bai gaztentzako, bai dugula programazio zehatz bat, baita ere eskolentako. Gainera justo datorren astean amaiera emango diegu, bai lehen hezkuntzako, bai bigarren hezkuntzako programazio
zehatzari. Programazio horretatik pastu diren gauzak, bai, bat pasako da Nevermore, Prestigaren 20. urtemugaren inguruan, Imanol Arias pastu zen klasiko batekin Muerte de un viajante izenerikoa, horrelako programazio espeziala egiten dugu bai hezkuntza zentroentzako, eta oso garrantzitsua da gure ustetan txikidanik antzokira joateko esperientzia hori partekatzea, ez, belaunaldi berriekin. Bai, heldu asko datoz, oso zentro edo oso erakunde intergenerazionala gara. Baditugu Gaiar lagunen artean, noski, pertsona edadetuak eta bai, plazer bada haiek hemen edukitzea beti. Beno, nire ikuspuntua eta hoia pertsonala da, antzerkia oso disiplina espeziala da. Azkenean badauka, nire ustetan badauka inkluso yogarekin erlazionatutako zer presentismo horrekin, ez? Azkenean ekartzen zaituela orainera eta agertoki horretan gertatzen ari direna. Eta zer da antzerkia? Azkenean unibertso anitz eta zabal bat da, munduak irekitzen dizkigu, batzutan bada ispilu baten aurrean begiratzeko, beste batzuetan bada gai baten inguruan beste optika edo beste ikuspuntu batetik begiratzeko, beste batzutan nolabaiteko babes puntu bat dauka gure egunerokotasunaz deskonektatzeko, beste batzuetan inongo helbururik gabe irri egiteko edo gure bizitzan edo gure esperientziekin konektatzeko, ez dakit oso anitza izan daiteke eta benetan garrantzitsua orain justo asteleneko antzerkiaren egunaren harira manifestuan, aktoresa egipziar batek idatzi du manifestua, ez dut bere izena gogoan momentu honetan, baina bera komentatzen zuen oso momentu inestabilitate handiko momentua bizi dugula egun eta oso garrantzitsua dela antzerkitik datozen balore horiek, ez dakit tolerantzia bat, tolerantzia, edertasuna, beste nolabaiteko baloreak mundu konfliktibo honetan, nolabait baita ere sustatzea eta zabaltzea, ezta? Antzerki eguna probestuz, karrikara heldu gara, Nafarren antzerki zaletasuna neurtzeko. Biztanlegoaren gustuak ezagutu eta antzokira zenbatero doazen galdetu diegu. Bai, ez naiz joaten asko ikustera, baina bai, txikitan jaten nintzen eta bai, gustatzen zait. Bai, gustatzen zait. Ez asko, egierran ez. Ez dut asko maite. Bai, egia esan ez. Ez gaira asko joaten. Bai. Batzutan joaten naiz. Bai, asko gustatzen zait. Normalean, urtean 4 edo 5 aldiz etortzen naiz. 2 alditan urtero edo horrelako zerbait. Finaldean izan zen nire ikastolakin. Eta orain dela 3-4 urte. Bai, hortikan. Ez, baina izango zen txikitan. Ez dakit. Ikastolarekin baina ikastolaretik kanpo egia esan ez. Ez dut oroitzen. Osa hori, eskolarekin bai jun garela, baina bestela ez. Komedia. Bai, komedia. Denetarik pizka bat, bai. Flamenko, gustatzen zait, edo euskal dantzak, ere hemen Gaiarrean antzokian antolatzen dute eta etortzen naiz. Eta gero, egunaren arabera, aktor edo aktrizen arabera, ezagunak badira, agian etortzen naiz ere. Bai, obra gustatzen bazait, joaten naiz, animatzen naiz, bai. Komedia, nik uste dut komedia. Bai, ongi pasatzen dut, bai. Komedia, nahiago dut komedia. Ez da... Osea, nik uste dela ez dagoelako eskaintza asko. Eta gero, ni ez naiz hemengoan, Donostikoa naiz, eta han ez dago asko ikusteko. Ni orain hemen bizi naiz, eren hemen ikasten dut, eta egia zen, ez naiz enteratzen antzerkia daudenean eta ez dakit zergatik, baina ez gera enteratzen normalean. Ez dakit, ohiturak ja igual galdu ditugu pizka bat, edo igual zinemara edo ez dakit.
beste motatako denbora pasa ditugu, ez dakit. Ez dakit, nik uste dut azkenean da gauza bat nola hasten dela, ez? Agian nahiago dute zinemara joatea edo lagunekin zerbait hartzera joatea, ez dakit. Suposatzen dut, ohitura galtzen dutelako. Bai, beste garai batzuk dira, eta, interneta, Netflix, drogak... To be or not to be? That is the question. The world is but a stage, and we are players on it. Antzerkia, bai! Antzerkia, bai! Eta aste honetako klik batean saioan, Lizarrara eginen dugu jauzi. Alde batetik La Eskolta ezagutuko dugu, Lizarran bertan jaiotako punk musika taldea. Izan ere, musika talde honek bere lehendabiziko maketa karrikaratu du, Que comience la tempestad izenburupean. Bertzalde, Pau Berruezarekin solastuko gara. Bakarlari lanetan aritzeaz gain, zaunka eta melokoton gigante taldeetan parte hartzen du. La Eskolta taldea gara, ni Oier basua jotzen dut, bera Sidrin abeslaria da, Patak bateria jotzen du, eta Bober hemen ez dagoela gitarra jotzen du. Eta hemen Lizarrako talde bat gara, eta... Ni Pau Berrueza Sadaba naiz, eta hemengoa Lizarrakoa musikaria eta irakaslea. Objektiboa importanteagoa zela musika baino, momentu horretan. Eta gero nik uste aldatu dela pizka bat, eta orain ez da objektiboa hainbeste, baino musika. Isiltasunak antzauden galdetzen dit, noiz nahi zure izan. Hori guztia eta unitzez ere gehiago nahieran. Ez galdu Nafarroako aktualitatea, 11 telebistan.